Bueno, aia da egun handile, herrien egune, jendiaia zaidao, osea, sentiu ezagun urduritasun hori, eta nire konsejue gaurkue da disfrutau. Ze horrek esan nahi du gero jendieire disfrute horren partizipen goitugula, bale? Hau zerbait kolektibue da, eta gertatzala, barko igualin gaude eta elkarrekin gaude. Eta hemen gainin ez gaudenake hor kanpun gaude eta guk gure energia ere zuentzako da guztiz. Aber jendiek nola pasatzen, nola reakzionatzen, punto batetik aurrea hori ez da gure esku. Así que bueno, la eskue juntako ditugu, eta 1, 2, 3, gora herrieoz, no ez gozatu. Ni hola pixket iritsi izatena edo hori jendita, zer da hori herrile hori zer da, eta hori plataforma politiko bat izan gotea, eta ja nereak esan duena, ja konturatzako, eta ostras, zarrerak hartu behar ditu, da inguruko jende asko zarrera gabe, baina esan dugu, baina, gehiago ingo dituzu ez da, eta, ez dakit ba. Aktore talde txiki batekin hasi ginen, basarmen prozesu bat, bezala egiten, ideie bazeon buruen zeizeti zauken, eta pixka Google main inguruen sortzen dituen ideiak, gero aktore talde txiki batekin probatzen ungea. Eta ben gaude fasien material hortatik testu egin dela, eta sartuko ditugula beste zientoko bat parte hartzaile. Bueno, gaur da lehenengo ensaioa, ja teknikakin, danok, espazio hontan. Horrek esan nahi du ja, gerturatzen nahi gala azaroak batean. Jende asko gea, jaleo asko dao, eta orduan honek eskatzena da pazientzile eta lasai hartzie. Egile zan behar baldin baet, ez zatin neketxua, zeiruitzezat atzetiken eundoko lan egin debela. Ja guri aliatzako dana oso antolaute dao, oso bakoitzezein berdun. Hartu dugu, herrien edertasuna eta oparotasuna eta pixketa azpeitiarra karakteristikatze gaitun hori, handi ustetasun hori eta azpeitiarri izati ezer da, pixket horri buruzko galdera horri erantzun. Zer da azpeitiarra izatea, zein geha azpeitiarrak eta nolako? Gol Azpeiti eta biba Azpeitiarra! Aspertuta nago. Azpeitiko herrian normak aspertuta dago. Nork esan du hori? Nork? Tazu, nik. Azpeitian nereti dago. Beste zerbait. Beste zerbait? Azpeitiko munduko meriz horiotsuena zarete? Zaru, aizkoiti obio da. Azpeiti obio da. Nola? Ez zara konturatzen, zerri non bizi
noski antzerki badala, baina bueno, sentitzie baita ere ikusle bezala, zu, ez, Azpeitiarra bazea edo herritarra bazea etorri inbertzea. Bueno, badaukeolako ekitaldi formatu bat bezala, herriko asamblea bat edo... Proposamena da, zabaltzen lehenengo informazio lehenengo karteletik ja teatrun gaude. Osea, proposamen fikzioa horraztea. Orduan, dana da fikzio baten barrun, personaje fiktizio die, baina realitatean jolastea hau da, ez da laugarren pareta bat, nun hor gertatzean antzezlan bat, deskurritu dugunez, baizik eta da herriekin, da herriere, dana, fikzio horren partez, gezur horren partez. Igual, gehiagi, ez zu... Grazie, nahi. Horiek? Direla? Bai, gero pixka, ditu da eta hortxe, zeigarra. Hori, bale? Berriz hoxe, Pasadizo, estena, bukaera, atzeko planoa. Toma, bat. Horregateko kontuko dugu. Nengoatik, gure momentuela. Bai, bagaudela no? Horren da, bigarren txertaketa, lehenengo zatia, toma bi. Zeo txokoa. Bega bagure. Ekitalinak jarretu berra da, Bandizu filmen. Ez, zu geldu hemen. Ez da pentsaude, haze gotxie. Nire arduri ezan autora ondo ateatzen da. Ditute igual, baina... Hemen bari lasena, ose... Ja, bueno, hemen igual... Zuei behitzen beste... Baina bertan, lehortzen zuen da jendi eta argitik eta egin... Bai, argile eta pasillo eta... Entre emozion eta nervios, politia da hor dira, Bai. Saltza hori, kombinazio hori da, da. Ondo da namendik? Unen molesta honek, kukutxi bat teatornez. Zemo Santi? Ondo, tope. Bai. Tope, zemoz argiek. Ondo egin deudana, osea, dana ulertu du, eta... Ondo. Bai, oiek ez dira, oiek ez dira bizarroia. Bai, epizak dira, baina lare da, ben... Huene kainena, kemengo diek... Rafarik hori dut da, bai. Porque, claro, lehen da bat eskatzeko ez zenuen eskalek, maniki bat. A ver, se me demora sartzeko.
plazerra, kristona gozamena, lau emanaldiek, zoragarriek, egunetik egunea lehena ona, laugarrena oso ona, osan danak egunetik egunea hobetzen. Nire sensazio pertsonala da sekulaku edala, herritarrak, ez, herritik eta herri jentzat olako zerbait egiteko gaitasun eukitzi, Beste behin esatet iritzatela talentu asko dela herrien, probetxu atealaikena, aleginen gozau dezakeuna danok, ez da? Eta jasoetan atiken, herritarren partetiken, jendi pozik, parre indu, disfrutau indu, eta pena bakarra jende pila bat gerau dela ikusi gabe. Hoxe da, geratze zaigun arantza bakarra, honei geratzatena. Baina, bueno, nire partez, zorionak, parte hartu duen danai, ikustea torri dinai, eta, bueno, jaso duen babes horre danatik, ezinbesteko dela. Helburu bezala, edo helburuetako bat behintzat oso garbi izate hasiera beretik hori bertzuela. Ahalik eta herritar gehienek hemen parte izateko bidea jartzea. Ze komunidadea indartzeko bideak eta urriagoak edo iruditzen zaizkit direla, eta orduan gu geuk elikatzen ez badugu hori, eta dezakegun tokitik, bai norbanako bezala, edo elkarte bezala, eta erakunde bai publiko eta bestelakoetatik gaizki behar dugula, pentsatzen dut.